Astelehenean hilaren 10ean hasiko dituzte Amaiur parkea estaltzeko, zorua aldatzeko eta aurren jolasa konpontzeko lanak. Proiektu honekin zoru berria jartzearekin batera jolastoki guztia estaliko da. 375 metro karratuko azalera duen estalpe berri bat jarriz. Hori dela eta astelehenetik aurrera eta lanek irauten duten bitartean eremua itxita egongo da. Proiektuaren aurrekontua 110.000 eurokoa izango da beza barne. Lanak Gipuzkoako Foru Aldundiko tokiko ekonomiak dinamizatzeko eta tokiko inbertsioak bultzatzeko planaren baitan emandako dirulaguntzari esker finantzatuko dira. Aurreikuspenen arabera, lanak egiteko hilabete beharko da, eta 2 fasetan egingo da. Inauteren aurretik estalperen oinarriak jarriko dira eta jolasak konponduko dira. Ondoren berriz, lurra aldatu eta estalpea jarriko da. Foru Aldundiak sustatutako enplegu planaren bitartez, 5 pertsona kontratatuko dira lanak egiteko. Eta udaleko langileen brigada ere indartuko da. Udaleko langileak arduratuko dira jolastokiko haur jolasak konpontzeaz eta zorua aldatzeaz. Honek enpleguak sortzea eta kostuak murriztea du helburu. 2005ean egin zen Amaiur jolasparkea eta egun hiriko erabilienetako bat da. 2014ko aurrekontuak osatzeko herritarrei egindako galdeketan, behin eta berriz errepikatu zen eskarietako bat izan zen jolastoki estaliak egokitzearena. Horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskainitako laguntza proiektu honetara bideratzea erabaki du Tolosako udalak. Gainera, lanak urtegarai honetan egitea egoki ikusi du udalak. Parkea gutxien erabiltzen den urte sasoia delako eta eragozpen gutxien sortuko dituelako.